guztiak, edozein motatakoak izan da ere, beti dira erronka, ez beti sortzen dute alde batetik kezka moduko bat, ardura da, ilusioa baita ere, eta bertigo moduko bat, ezta? 50. urte horrekin lotutako bi erronka edo bi proiektu ditut, alde batetik abestia, amets bat, eta bestetik liburua. Oso lan desberdinak dira, lehenengo azken batean abesti bat sortzea sormena da, eta aldiz liburua kastaritza lan bada, ezta? Zentzu hortan badukate desberdintasuna. Ez da lan zaila izan, liburua idaztea, batez ere oinarria izan dalako elkarrizketak. Eta gainera tokatzen jatzunean jende bat prest dagoana parte hartzeko, ez dut inolako arazorik euki jendeakin, dei batin eta jendea berala presta agertu da kontatzeko bere esperientzia, bere bizipenak, eta gainera zer esana daukan jendea danean, gozada bada ez jende horri entzutia. Orduan zentzu hortan, elkarrizketa aletik oso ondo junda dana, eta gero gainontzeko testua itxeko orduan ere, ez naiz bakarrik egon, hor jendea egonda, informazio hori ematen, liburuak konsultatu ditut eta orduan, ez da lan zaila izan. Izan da izatekotan pixkate nahi eta uste baino luzeagoa eta horren lako neke bat bezala sortzen du. Baina, gero nik ustot emaitzak merezi izan da bala ez. Eta alde hortatik merezi izan du eta nik ustot danak ere parte hartu dugun guztiak nahiko pozik gaudela emaitzakin. Bitxikeria bezala igual aipatzekoa da, nekan iturrek eta kontatzen dute, bere garaian sorreran zailena izan zen gaur egun ikastola bere lekua dauka, 50 urte bete ditu, dauka bere prestigioa, dauka bere nolabait bide bat eginda, baina hasierak beti dira zailak, eta zezanik ez gauza eskola ezan legala, irakaslek ez zeukaten, andereñok ez zeukaten titulorik, orduan gurasoak egizan oso sartak izan ziren, beraien seme alabak ikastolara ekarri zituztelako ez da. Baina ala ere beti zeuden kezkak, eta zertarako, eta zikasten dute hor, eta nola, eta ez dakiz zer, eta orduan itzen zuten, urtean behin, plaza txikixan olako azterketa publiko bat, eta bertan herritarrak elkartzen zian, eta ikasleek ikasturtean zehar ikasitako materiala, euskeraz ikasitako material hori itzen zuten galderatan banatu, olako poltsa baten sartu galdera guzti horiek gazteleraz, eta txandaka ikasleeri poltsa hortatik ateratako galdera bat, jendea aurrean itzen zieten, gero bereiek erantzuteko, eta zer eta gaztelaniaz gainera ez. Horren hori kuriosua da, ez? Sekula entzun gabeko gauza bada, eta atentzioa mandiana, ez? Baina, horrez gain gero beste anekdota txikikeri pila badaude, ezta? Eta oso ondo ikusten da zein izan den prozesua, ez? Eta zein importanti izan den talde lana, eta militantzia, eta benetan sinisten duzun gauza baten alde lan itxi, ezta? Eta nik uste hori gaur egun igual falta dela, ez zuzen ez? Gaur egun gero oso praktikoak, eta espalin bada gauza bat, lortuko dugu, igual ez gera saiatu ere ez da itxen, ez? Eta nik uste pixka liburuntan dagoen mezu bat hori dela. Ametsak, abestizan letrakero izaten dut, ametsak hor daude, eta ametsak betetzeko dudari gabe sinistu dugu posible dela.